Udako jaietan murgiltzeko prest, baurrela bada, zato Sarmintzako Karmengo jaietara. Uztailaren 16tik aurrera, jaigirota musika onenaz gozatzeko aukera izango duzu. Adin guztietarako ekintzak izango dira gainera bertan. Olimpiadak, kalejirak, skate lehiaketa, sardina daiana, triatlo herrikoia, bertso trikipoteoa edota pintxo lehiaketa. Eta batez ere, musika eta kontzertu ugari. Hurbildu uztailaren 19an txapelrigi jaialdira eta dantzatu talde honenekin. Bertan izango dira, beste batzuen artean, Miki General, Eskakitan edota Glaukoma. Zato Sarmintzara eta gozatu musika eta jaigiroaz.